Sutargi, suaren argia, jaio eta irauten duen argia. Pertsona bakoitzak bere argia du. Norberak bere gaitasunak lantzen ditu eta aurrera egin nahi badugu eskutik joan behar dugu. Pausuz, pausu. Sutargin, 30 urte daramatzagu gure gizartearekin konprometituta, pertsonen gaitasun ezberdinetan sinisten eta imagina ezinak diren aukerak sortzen egoera konplexuetan. Oraina lantzen dugu etorkizunera begiratuz, bakoitzaren gaitasunetan konfidantza osoz. Gertutasunez eta arreta pertsonalizatuta eskainiz gure bizitzen protagonista bilakatzen gara. Sutargi, irabazi asmorik gabeko enpresa erakundea da, baina partaidetzapeko enpresa da. 51% gure langileena da. Bezero ezberdinentzat egiten dugu lan. Gure egiteko modua konfidantza duten enpresa eta instituzioak dira, eta kalitatea eskaintzen diegu, baita gertutasuna eta lankidetzarako gogoa. Giza talde ezin hobea dugu, jakintza teknikoa eta giza kalitatea orekatzeko gaitasunarekin. 3 hamarkada hauetan asko ikasi dugu, eta gaur baieztatu dezakegu ezberdinak garela. Familia handi hau osatzen dugun pertsona guztiak bezala. Zintzotasunez lan egiten dugu, bihotza ere hortan jarriz, eta halaxe jarraitu nahi dugu. Hori delako gurean, egun bakoitzari zentzua ematen dion argia.